2021ko azaroaren 26an Maketo irratia jaio zen. Bueno, Maketo momentu. Ongi etorri! Maketo irratira, gente! Txalo bera! Ongi etorri! Bilboko kuadrilla baten podcast improvisatu bat. La copiada. Bromak gora eta bera, haien lehenengo gonbidatuak ekartzen hasi ziren. Gaurkoan ez gaude bakarrik! Gaurkoan Patxiko eta Kalamua ditugu gurekin batera! Arkakuso dugu! Bueno, jarri gure hirugarren gonbidatua. Lasto txapete. Oso ondo. Txalo bero bat, ongi etorri, gaurko Maketo irratira, Jaun Andreo. Xavier. Xavier. A ver, naiz aiora, Gipuzkoarra. Lur. Eta miren. Naia Bizkaia dela. Maien ziro dugu gurekin batera, txalo bero bat maien zirori. Gaurkoan daukagu Arabako printza, punkirez nata gurekin. Monkmentu ikaragarriak sortzen hasi ziren. Kaixo guztioi. Kaixo. Maketo irratikoa gara. Kaixo, gaurko Maketo irratiko atalean Durangoko azoka challenge. 358 bostegunetik. Ahora vuelvo. Ez duela hartu. Grabatu. Ez du hartu, que brutal. Es que, tío, es un personaje. Eta gaur gaude Gaztea sarietan, gonbidatu gaituzte Gaztea sarietara. Pila bat, non hitz egiten dugu gure penei buruz edo gure mobilei buruz. Peneak, zer dira peneak? Gora zakillo. Eta sari bat eta guzti irabazi zuten. Euskerazko podcast onenaren saria Maketo irratia! Agindu erabaki duzuen, sekreterio erabili duzun gogeratzeko, baina bueno, Irratiak Bilborrok lortzean guztiz evoluzionatu zuen. Jaun Andreok, ongi etorri! Maketo presentzialera, txalo bero bat mesedez! Hemen, dekogu pilotari bat? Y un chaval de la calle. nahi dut bi sarrera Atletik eta Errealeko partidurako misa. Oh, bai, nik baditut, salduko ditut. Es que si nos entrevistan, nahi dut la Copa Euskadi y Maketo irrati, tío. Zure egun libra da, hau. Grey. Hola, ze gozoa dagoen Grey. ¡Salto! Gabon, espatutxeko. Estás el calladito. Bien, es que no entiendo euskera porque soy de muy... Hau Carly moduan, baile aleatorio! Charto, todo es un vicio que te caga. Riasa! Fan amorratu. Sound on! Agurtu mesedez gure blogerako, Jaun Andreok. Dentro de llamadas y el Maketo irratia. No me pagan, por cierto. Euskalduntasun kosmikora jotzen dugu. Kaixo, ni elkaitzu zaetanaz. Eta soilik gora egiten jarraitu zuten. Epaiketa batean parte hartu zuten. Maketo irratiko ohiko saioa goitik bera aldatu dugu epaiketa bat gozatzeko. Benetako irrati batera joan ziren. Martín, Josu, Lander, egunon. Gabonetako kanpaiak eman zituzten. Hirugarren laurdena, adi! Orain hasiko gara! Lehenengo matxa, Jaun Andreok! Korrikan aipatu zituzten. Kim Jong-unen lagunak egin ziren, Erromatar koliseo batean borrokatu zuten, ilargira heldu ziren, beste hainbat gauzen artean. En fin, ia 3 urte askorako ematen duela. Jaun Andreok, txalo bero bat Maketo irratiari! Kaixo,
Entzuten da, no? Bai. Bueno. No, ni hemen jarriko nazi. Bueno, hemen gauz maketo erratikoak. Josu Manuel oso hor... No, muerto de vergüenza, Bai, no, ya te digo. Lehenengo maketo irratia hor publikoarekin. Es que gure, lehenengo maketo live, Bai. Crazy, oh my god. Lehenota gain, eskerrak hor, komentatu zutena, pues hori sari guztia eta hori, eta hemen egiten zuten lan oso ona. Eskerrik asko berez betiz ere, batez ere, pues gu irabazle izan ginenean, eske oso zaila egon zen, jende pila bat partatu zuen, benetan, ni uste lan zaila izan zen guretzat, baina lortu egin genuen, así que txalo bero bat, maketa renta. Ole! No, eta, que conste, o sea, ona heldu gane... No, hori alde batera utxita, ona heldu garenean, komentatu digute, pues, desde la organización, en plan, hasiko sarie 5 minutuko bideo batekin, en plan, estáis zumbaus. Eta gu, pues bai. Es que 3 urte, ia 3 urte beteko ditugu, eta 3 urte laburtzea bideo txiki batean, benetan oso komplikatu izan dela, orduan, eskerrik asko, ez soilik bideoan agertu sarien guztiei, haietariko asko kemen ditugula, haien artean, pues, gero igoko direnak, Spidermander berti dau, beste baten bat, supotzatzen etorriko dela, baina agertu ez diren guztioi, porque asko sari eta, bueno, pues, komplikatu da denok irtetea. Baina, bueno, sin más, vas a ver. Bueno, egon ginen hitz egiten, ia, etorriko ziren artean, notxuk izango ziren, maketotik kanpokoak. Hau da, maketo lagunak, bai, maketoko gonbidatuak, baina maketo ezagutzen ez zutenak, notxuk izango ziren. Altxatu dezakezu eskua, jakiteko. Hemendik zenbatek ez zenuten maketo irratia ezagutzen. Wow! Hemen bertsoa batzuek gezorretan ari dira, Baten gezorretan ari da. No, es que bete dugu, hau, Bai, bai. Zer esan ninun? Es que danu como un poco en shock. Bai, guztia. Egin dana asimilatzen. Norbait ezaukan, zer kontatzeko? Bueno, bai. Aerratxorradita, baina kontatu nahi nun, hemen dana hasi baino lehen. Atera diren gonbidatu guztien artean, pantalla honetan, atera da gizon bat, Xabier Alkiza, ezakit ezagutzen duzuen. Xabier Alkiza euskal bikoizle bat da, adibez dakit One Piece ikusi bat duzuen. Euskaraz. Bueno, pues mitik One Piece piraten anime bat, tal, eta hemen euskaratuta gondana, eta Luffyren ahotsa Xabier Alkizak ipintzen zuen. Eta berarekin izan genuen saioa, asko gustatu zitzaigun, baina movida bat izan zen guretzat, porque gehiek luzatu genuen saioa, eta eskatu zigun bera podcast erdian, en plan, bukatu saioa, joan barra izelako. En plan, ja, kut. Eta orduan gugu eratu ginen todo rayados, en plan, gizajoa, literalmente, baitu du gizona, eta daramatxoko hemen 2 ordu berarekin, segurazki edukiko ditu semea alabak, eta hemen da gurekin. Eta gaurkoan gurekin batea daukagu Spidermander, ole Spidermander, ole! Bikoizlea dala, eta atzo audio bat bidali zidan, esan ez, Xabier Alkizarekin hitz egin dut, eta zuena komentatu diet. Orduan, pasatxo madizut mikroa kontatuko diguzu zer esan zizun, zuzenean. Bai. Niego naz. Dale, Spidermander. Aupa. Bueno. Aserre dau gurekin oraindik, Xabier Alkiza. Ez dago aserre, eta uste ez dela sekula egon. Bueno, esan zuen, bihar ez dakitzerrekin behar dut, eta nik esan nion, bihar maketo irratikoekin elkartuko naiz. Zu egon zinen, ez da, haciéndome loko, zu egon zinen. Eta esan zidan, bai, oso atseginak ez dakitzer. Orduan, hori, ondo dagoela zuekin. Pues ya está, gente. Hori guztiak ezurretan, hori esan du, porque dale. Barruetik esaten, madre mía, vaya cabrones. Bueno, ya pisu bat kenduta, ni benetan trauma nuela. Itzuliarko da, orduan. Itzuliko da? Literalki podcast bukeran esan zigun, deitu, baina... urtazko pasatostean bezede. Bueno, 3 urte pasadira, gutxienez. Baina, bueno, gaurkoan ez gara bakarrik egongo, jaun Andreok, hemen 3 gauz, baina azke gonbidatuak ekarri ditugu. Así que agian aurkeztu beharko ditugu gure gaurko 2 gonbidatuak, ez dira bat, 2 izango dira.
Así que, mesedes... Donek etorri dira? Salo, bero bat. Marieta eta Julenentzat! Afamatonentzat! Txanoen jauna eta Txanoren Andrea. Eseriko zari. Txanoren erresumatik etorri direla. A ver, eseri. Esarri. Ze mikrofono apartekatzen dugu, bai. Vale. Martín, zu esara eseriko. Ni meno, ni egona sortik. Kaixo. Ai, hortik. Martín hiperactivo, eh? Bai. Bai, ez que hemen goian egon da... Zago on fire. Bai. Bueno, nik komentatu nahi dut, ikusi da bideoa eta asko gustatu zait, baina batez ere Martinen evoluzioa, no? Ze Martin azten da lehenengo Discorden irudi bat izan da. Discord avatar bat. Claro. Eta azten da bapatean gorputza hartzen, no? Osea, da ia modukoa. Gero gorputza hartzen du eta gero bapatean bihurtzen da... Claro, konparazio bat egingo nuen, baina pertsona erreal batean. No, baina ezagutzen duzue kodigo lioko, baina az como a Elita. Hor dago nire Jeremia egiten. Virtualización total, Eta gutxinaka, gorputza, eta egunen baten aurpegia izango dut. Baina, momentu zo... Osea, orain, Martin hologramo. Proceso de carga, no? Bai. Holograma bat da. Baina, zuek adibidez, ez da zuen lehenengo aldia maketu irratian. Ez. Baina, Marieta, zuzen bat aldiz egon zara. Jo, ni naiz originaletakoa, Ni hor, duela 3 urte, ni negoen en las trincheras, ikusten, bueno, justo Spider-Man ez dakitzegoen hasieratik, baina nik ikusten ditun, Martinek esaten zean, ja gaude zuzenean, eta ni banoa, eta ikusten dituen 3 pertsona. Eta esan, bueno, igual egunen batean hasiko da. Eta bueno, orain... Orain 2 pertsona lortzen ditugu saio bueltan, ole! Bai, baina... Osea, ikusi nuen evoluzioa pasatzen Discord egiten zen dutenetik, eta nik ere Discorden zondetenean parte hartu nuen egunen batean, baina pixka bat, pues, por cubrir una baja eta hori. Bai, egia. Marieta askotan izan da como gure planeta. Gure komodina. Bai, baina bueno, ni pa lo que sea, Eta Julen zube. Bai. Ni egon nintzen One Pieceko expertua, no? Hori da. Osa, Xabier Alkizarekin egon zinen, etorri zanen, ez da? Hori da. Osa, zube pasatu zen. Hori da. Bai, bueno, justo Lander horrez etorri, baina batez ere Lander eta Xabier Alkitza eukizuten haien podcasta, egun horretan. Bai, podcasten barruan segon beste podcast bas. Lander irratia. Lander irratia. Gaur Koreatik ikusten dagoela hau. Musutxu bat Lander. Musutxu bat Lander. Ni orain hemen nago, Landerren baja kubritzen beste behin ere, edan zeiaten, Lander dago Korean, tal, behar dugu jendea. Bueno, pues banoa, ni ya naiz el comodín de Lander. Baina, bueno. El comodín del comodín. Bai. Orduan, zelan bizi duzu azkenean evoluzio hau, Discordetik hasita eta orain plato bat eta guzti izan da? Ematen du guztiz utopikoa, osea, hasiera batean ematen zuen arteko broma bat moduan, no? Pues gaur sartzen gara Discordean eta grabatzen dugu pare bat ordu eta lo que sea, eta gero pasazineten Bilborrokera, eta orain dakazote osea, gaudiz zuzenean, publikoarekin, osea, ematen du... Ez dakit, como de chiste, no? Bai, eta publiko oso on batekin, hemen guztiak jarraitxelek dira ez dauz, ez da familia, ez da lagunak, ez da lagunen lagunak, ez da parte hartu dutenak, ez, hemen dut guztiak jarraitxaileak, vamos. 2 urte gehiago eta David Broncano beharrean. San Mamés beteko du. Orainuko digute hori, oza, 4.000.000. Ete baterako, bai. Txalo bero bat, gaur etorien publikoako arentzako. Bai, meze! Baloren ja, igual, hasi aiteke... Berotu zarie, ja. Oso bero gaude. Hemen bero diten du, Bai, bero. Ja, sabete superpegatutan. Ja. La hot experience. Maketo hot experience, bai. Bueno, basi barko gara prestatu dugun atalarekin orduan, no? Ba, mesedes, sartu. Igo volumena. Ni naiz. Oso identifikatu sentitu da zarete, ez da horazorik.
Hori zen gure como introa, vale? Bai, Vale, orduan. ondo prestauta. Eta zabaldu albaduzue PowerPointa ben, alduzuenean. Bai, lasai. Bueno, prestatu dugu, oja! Ole! Joanean, kestu hau, porque PowerPoint guzti hau, zuk prestatu duzu. Bai, egin du lana. Lanekin duan bakarra izan naiz nik, kasu honetan, eskerik asko. Eta, bueno, egon ginen prestatzen ia zer egin egin nuen, eta arduan, zer egin egin nuen, interaktiboa, zuekin ere parte hartzeko, eta arduan. Baina, ere sorpresa batzuk prestatu genituen. Eta sorpresa horiek, nik badaki zeintzut diren. Nik aukeratu ditut, eta... Besteok ez dakizku. Ez, misteriotsua da. Eta arduan, hainbat galderen artean, agertuko da batean sorpresaren diapositiba. Eta orduan, agertuko zeo zer, hemengo norbaitek azaldu beharko duena. Orduan. Eta, zer, edo zeinek. Bueno. Batek daki. Identifikatua sentitzen dena. Maketo misterio. Nahiko bilatuta dago pertsona batzuen gana. Vale? Bueno. Orduan hasiko algara. Lehenengo galdera dela... Eman aurrera. Ole. Ia inoiz bota duzuen edo entzun duzuen maketadarik gogorrena. Euskaltzaindian egarrez utzi zezakena. Hau guztiontzat, Joan pentsatzen, hor, maketada, bueno, daio zu definitu, edo definitu zer maketada. Zer da maketada? Bueno, pues maketada bat da, ematen diozunan ostiko bat Euskaltzaindiari, vale? Hori da. Elu jarrari. Egunero hemen egiten duguna, mazkera. Hori da gure, elburua nagusia. Maketu erratian egunero egiten dugu, zaio guztietan egiten duguna. Orduan, pentsatzen duzuen bitartean, porque batek espero dut esku altxatzea. Hasi barko gara, gure anekdotekin, ez da? Bai. Argu daukagu gure klasikoa. Bai, gure kuadrilan askotan komentatzen da, hor aditzak badakizkigu, euskaran, aditzak pizkatza egiten direla, batzutan kosta egiten dutela, edo zauzela, ez daki zer, egingo nintzaizki osku esketeketen. Ote Euskaltzaindia. Klasik. Patrozinatuta Euskaltzaindiatik. Gure kuadrilla, ez dakit jatorria nondik zen, ez dakit... Hemen, segurazki hemenengo da. Arestin ez dakit sortu bazen hau, ikasi genuen institutuan. Bueno, hemengo batzuek denok ez. Baina, uste dut, bertako ikasle batek esan zuela ez dakit nola, baina gauzak egin Sancheskit. Hori da meme, ez dut zineste. Te lo juro. Hori da lo mitiko, esaten dezula, aditza azterketa dakagu, zer jarri dezu 3. galdera. Sancheski, tío. Inoiz ez dut entzun norbait esaten hori. Te lo juro, veridikoa dala. Te lo juro, es que da gure memea, pues, benetan gertatu dalako. Baina, es que... Aritz. Joamonaz galdetzera ja, hemen jendea parte hartu dutela Sancheski incidentean. Badakizu nork esan zuen hori? Baina, esan... Bai, baina... Bueno, baina... esango izena, no? Bueno, ez esan izena, baina gogoratzen duzu zehatzu mehatz esaldia nola izan zan. Esaldia gogoratzen duzu nola izan zan. Que ba, gogoratzen dut, esan zuela Sancheski, ze Sancheski itxas egon jarrita apalategi batzuetan. Gimnasioko apalategi batzuetan, edo lako zerbait, edo koltsonetetan, jo que se jartzen zuen Sancheski, eta esan zuen, bueno, pues, lo primero que se me ocurre... Etor Sancheski. Niri txiribueltak gustatzen Sancheski. Kriminala. Bueno, ez dakit da norbaitek azaldu nahi duela bere maketa dandiena, bere elu jaristeiaren ostika dandiena, edo pasa gaitezke hor urrengo... Bira hortik. Ojo. Oso ona. Arras dion. Neo komentatu nahi nizuen, hori Sancheski, eske de hecho memea da literal, neuk entzun dut baita, baina memea gogoratzen dut Instagramen aurkitu nebana, eta gertzen zala Bob Esponja kutsa zabaltzen eta kutsa jartzen eban satzaizkieketelako katen. Osea, telita. Baina nire kasuan adibidez, beti ekot bereina eta jarraitzen dute ditzen, eta memea izan eta jarraitzen da izaten, eta beti ekozu 2., 3., 4., segatik lehenengo, bagarren. Bagarrena. Eta beti eitzen gainera, apropos. Osta, bagarren. Mundiala benetan, bagarren. Hau ja, pizkat... Lando inberko dugu, baina ideia hauek onak dira. Orduan, ni ustez Euskaltzaindiak aceptatu beharko lituzte. Bagarrena gutxienez. Hori da kroketa, nola da, kokreta bezala, ez da? Eta kokodrilo ere hartu zuten. Hainbestetan, txarto esaten zenez, bazkenan gizartak hartu zuela, era txarro hori eta larraek onartu zuen beriztegian, bakarra be,
Edo, no esan dezen. Bagarren. Bagarren, onartu barko dute. Nik uste dut etorri beharko litzatekeela Euskaltzaindiako adierazle, representante bat, maketotako saiotara, eta gotea hor, saioaren atzekaldean apuntatzen gauza guztiak, eta jutea gero bere jabearen gana, eta esatea, oie, begira gaur, ikasi ditut, 70 marritz berri, zeintzu gustatzen zaizkizu. Eta horti... Ematen dio miokardio infartu bat, Osea, gure saio bat entzunez gero, benetan. Euskerak ere garatu beharko du, ¿no? Ez da bakarri gaztelera. Así que, Generación Z atacando hasta el Euskaltzaindia. Una vez más, hemen gauz, Generación Z. Bueno, jarraitu dezakegu rengora. Hurrengo galdera. A ver. Yo os nola zein zion, la verdad. Buah, qué bueno. Buah, es que hauetan beti gauz... Ikastolako jantokian izandako gertaera xelebrea. A ver, pika anekdotas, hemen... Hasiko naiz gura baduzu, Bai, bota. Egitako anekdota bat kontatzen. Gainera, amade bai Josu Perez. A ver, ikastola nengoela, ez daki noiz izan zen DBH-en, baina, pues, klasik ogi gerra bat gauden egiten. Eta, bai, jendea zegoen egiten a lo klasiko, en plan, hartzen ogizatiak eta eskuarekin botatzen, eta nik esan nuen, a ber. Ez naiz ingeniere izango, baina asmatuko dut tresnaren bat, hau hobeto joateko. De repente jantokia gaza bihurtzen da, eta... Total, koilara bat hartu nuela. Eta, pues, jarri nuen pedazo, en plan, zati handi bat, ogia zati handi bat koilaran egiteko, katapulta bat. Pero. Baina, katapulta epiko bat, eta wow, izango da pasada bat, no sé qué tal. Eta, bueno, aurrean neukan, ez dut bere izen esango. Hemen dago. O punto. Ordian. Bueno, baina, dakizue. Eta egin nuen, hau heldu bar da, jo que se, ez dakize mailetan, gauden DBH, eta hau heldu bar da, jo que se, 3. mailako gelara. Eta ni egin nuen nire indar guztiekin. Eta atera zen koilara egan egiten. Eta eman nion begian, o puntori. Gisa joa punto betik, desgrazia guztiak gertatzen zaizki. Eta ni, azen izan zen en plan, joder, ostras, la he liado. Eta ni, ostras, barkatu, no sé qué tal. Eta geratu zen hor. Baina gero, joan gien klasera, eta klasean de repente dator. Uste dut kontatu dezake dela. Ibernalo, garai hartako, Carmelo Ikastolako, bueno, muchos datos dago, no? Bai. Y punto. Garai hartako jantokiko zuzendaria. Eta Josu irten momentu bat, ui, zer egin dut. Eta zegoen kanpoan. Zer egin dut, tio! Ia ateratzen Josu begia. Zure kaskide bati, eta tu, perdoi, cabron, zauzon. Jode, eta zeratik esango da, hau? Ni tegoen egora superpancho, ni zegoen como pasauta. Pues ya está, pasatu da, listo. Eta irten nintzen, eta kanpoan zegoen o punto. Eta ni, oh, hello. Zer gertatu da gaur jantokia, no seke, eta ni, bueno, pues gerra bat egon da gaur jantokia, nik kontatzeko. Zimaz, azkeran bukatu zen, pues barkamena batekin, de jo, ez egin berriro hau, Josu, tal, eta ni bai, barkatu, benetan ez dau berriro. Eskerrak parte bat ez nuela jaso. Bestela, zure guraso jo nola azalduko zenio, gertatutakoa. Azaldu ez nahi baduzu. Ez dut inoiz parterik etxera eraman, Que koste, que baten, hau ez da jantoki, bueno, jantoki orduan gertatu zen, baina hau askar kontatuko dut, jantokian, pues, frontoi handi bat genuen, eta frontoian nengoen marrasten, frontoiko horman, baina urarekin, ez, jo que se, rotulagailu batekin, eta nengoen pilota bat, teniseko pelota bat, pues, euria egin zuen egun horretan, urez bustiz, pues, egiten irudiak. Eta etorri zitzaidan Klasik Maria nigan en plan, oso txartu Josu tal, zuzendaritxara zoaz. Eta ni, pues, ostia, zuzendaritxa, de nigon superbeldur, en plan, ostia, zuzendaritxa da, ya de aquí no salgo. Eta... Zuzendaritzan zegoen Jordi Cruz o algo de hartatak, esateko, oye, kontratatu nahi zaitugu. Zer dira uretako marrazkiak horman, osea. Oye, izango itzateke plotuiz loko, Negoen superurduri, inoiz ez nintxelako zuzendaritxara joan, orako gauza batek, eta joe, negoela arte, nire arte espresatzen, oza, negatik ez idazu zuzendaritxara bidali. Eta eskerrak ezagutzen nuela, garai hartako,
jantokiko zuzendaria, eta esan zidan, Josu, badakit mutil jatorra zarela, eta berriz ere ez duzula egingo. Oraingoan parte bat ez dizut jarriko, baina ez egin berriz ere. Tani bai, benetan ez du berri egin. Bos egun begeroago, beste begiatera. Adeazio, oie. O puntori. Bueno, sin más. Bueno, eta gaur magisteritza ikasten. Bueno, gaur oso ondo. Desarrollo de personaje, oye. Norbait edeko jantokiko anekdotaren bat de estas de, gu de repente, yo que sé, bota genuen aulki bat lehiotik eta jauzi zen ez daki non. Hemen gure eskolako asko dauz, eta anekdota gehiagi bizi ditugu. Osea, baten bat... hijos de puta. Nik ez dakit ze gertatzen zen nire jantokian, baina gogoratzen naiz, jolasten genuela, asko... Es que, a ver izena. Gure burua asfixiatzera, en plan... Joder, Arnazari usteko, nork aguantatzen zuen gehiago arnaz hartu gabe. Simplemente geldiaraziz edo zeo zer aurpegian jarriz. Ez, geldiaraziz, morea jartze arte, eta pues, lenteja gustatzen ez aizkionari, gehiago irauten zuen, eta hola, sin más. Bainarido extremo, O sea, hori egiten dute los del Conquist. O sea... Apnea entrenatzen. Txikitatik joateko, entrenatzen ja, konkizera joateko, Claro. Eta esen gertatu hor akzienteren bat, hola? Ez dakit kontatzen bagenekigun denbora horretan, baina gogoratzen naiz, igual, minutu eta erdi edo arnazu gabe bai irautzen zuela jendea, eta pues hori ya moreak horrela jarrita, eta orduan igual, no sé, monitoreak edo esaten zuen, tipo, ahí va, las lentejas igual estaban jodidas. O sea, arnaz hartu! Claro. Ez que jantokiko janaria batxutan potente. Bai. Osa, ja, behintzat gure jantokian, heldu zen garai bat, non jendea, joaten zen, jantokira heltzeran, korrika ogiaren zestara, ogia... Ese punto. Harik eta ogi gehien hartzeko, janaria ez jateko. Eta esertzen zirenean aulkian, janari usten zuten erdian, bertako monitoreak batzeko, eta soilik ogia jaten zuten. Ezen pasada bat. Letalkin medieban bizi ziren batzuk. Me identifiko, ogiarena, Osa, gaur egun ere ogia jaten du, esaten, zer jango dut, ogia, igual. Es que gero zegoen un contrabando de ogia, que es una pasada. Porque zegoen, justo gure gelan, zegoen mutil bat, hartzen zituela pio bat zati, eta... Ese punto. Eta geratzen zen ogi guztiarekin, en plan, ez dizute emango. Hau nire janaria da, hau jango dut. Eta gero ja, negoziatu bar zenuen berarekin, ogi zati bat lortzeko, en plan, venga, emango dizun zati bat. Ojo, ze como locura de ogi zati bat lortzea. Bai, osea, nik ez dakat anekdotarik jantokikoa, nik ez nintzen joaten, nire gurasok oso ondo txandaketzen ziren joteko, baina nire zen como el coco, no? Osea, ez da ez dugu jaten, jungo ez da jantokira. Baina guren batean, hain pesadi izan nintzen, zenik bizen nahi izan nuen jantokiko esperientzia, eta lortu nuen nire gurasoek egun batean eramatean ni jantokira, eta hori izan zen como un episodio de callejeros viajeros, Osea, nik sentitzen nintzen, experiencia inmersiva, batean mundu guztiak emazteaten como una masterclass, begira, osea, jo nintzen, eta jarri zuten el peor menú. Pure, berdea hori, eta zekala, pepita, beltzak, erraldoiak, eta ni tipo, oye, hau zer da, eta beste, lo de siempre, tío. Ahora lo de siempre. Hoy, en equipo de investigación. Eta jendean kartzen zituen goiarak, sakaban atzen, pure guztia plateretatik. Buah, ki klasiko, ki klasiko. Baina hori zer da? Eskorrela baten du gehiago jandezula. Bai. Pero a una locura, eta gero, begira, ogia, eta hori hortzegon ere pizka como contrabando, eta hori, eta gero, petxugak letxugakin. Letxuga, lurrera. Edo letxuga gustatzen zaion tipo bakarren gana, ematen zioten guztia. Eta nik ematen izun petxuga bat, baina zuk eman behar diazu zure hogi zatia. Eta nire goen, como, esto es una locura, Nintzen inoiz gehiago voltatu, eta nire gurasok esaten zeiatenean, ez duzu bukatuko platera, badakizu zer tokatzen den? Eta ni, no, bukatzen du, ni ez no barra berriro. Handi dakagu galdera bat? Galdera baino, ni anekdota sartuko dut, baina gogoratu behar dizuet, hemen denboran
neurtuta dokaguela, oseak... Zer dut, noiz bukatu behar dugu? Pues, depende, noiz hasi zarete. Eta 20etan hasi gara, Eta 20etan, Ordu eta erdi. 10etan ordun. Eta 10etan, kendu dizkiguta 10 minutu, Bueno, aserretuko dira baita hauek nirekin, denbora neurtzearren. En fin, egia da, neska kontatzen hasi duen arira, jantokikoaren mundua, beste mundua zer, osea, ni hasia ojo, suposatzen dut zuekin 5 urte edo horrelako zerbait eramango dudala, osea, ni 29 dauzkat, zuek... 21. 21, ba bueno, horretan gauz. Baina egia da, diferentzia zegola, jantokian geratzen zirenetik eta jantokian ez geratzen. Osea, esen la de, ala, zu jantokian geratzen zara. Nire, bueno, más bien al revés, nire ikastoran zen, zu ez zara jantokian geratzen. Gehienak jantokian geratzen. Gurean be. Claro, ni nintzen de, vamos, o sea, la realeza, ¿eh? Claro, es que su privilegiado. Primer mundo. Chistera. Claro. Chistera, claro. Nor dara ma chistera eta nor daka las dos txapela. Nire agun bat neukan oso gertu bizi zena, baina hala ere geratzen zena jantokian, eta zen ja lo más raro del universo. Zen nahi duzu, anekdota normala edo anekdota askeroso? Askeroso. Venga, va, askeroso. Hostia, es que gogoratzen dut, pero como si fuese ayer, egun bat, ez dakize gertatu zitzaidan, botak hasi nintzen, baina batean zutik jartzea, eta bandejan topa adentro, topa fuera, mejor dicho. Puntzaile mangera. Baina, harrigarriena, nire itzatez zen botak egiteak, bastante mal estaba, baina eske nire lagun guztiak, mailan zeudenak, gainera maila borobila sana, geratu ziren, rollo, pues otro día aquí. El postre de los jueves. Eta batek esan zidan, qué ascazo, qué ascazo, hijo de puta, que estoy mal, que me estoy muriendo por dentro. Baina, en fin, hori nire anekdota, eskerrik asko. Es que gudan bizi dutenek, vamos. Ya gero ez dago ez erreio. Honen ostean daukagu sorpresa bat. Ostia. Eta itxoin, hori. Ibri baino lehen, esan nahi dut, ez da, esen oso ikastoratik hain urrun gertatu. Hau da, ikastoran gertatu zen. Eta dago batez ere bilatuta hemengo pertsona bati, eta mesedez ipini, naduta saltzea Josu, mesedez. Joder. Argazki honen zergatia. Es que se viene. Ipini, mesedez. A ver, Oportia mortal, nola gertatu zen, hau, mesedez. Hau, kure kuadrilla memea da, mesedez. Osea, ze fan nahi zen. Nola etorri zen Lolita gure ikastolara. Azaleko diguzu. Zarandonga, no mamako. Es que, dakizuen ez naiz Lolitaren fan amorratua. Hostia, ez zerako ona edita, osa dau. Baitzen da, bai. A ver, pues... Paint maia, ona daukala. Beira, justo gure ikastolak 50 urte bete zituenean, pues eman ziguten mitik anuario, eta, pues azkenengo guna zenez, eske hor ez dakizen bat urte ditudan. Pues agian, amala urte. Joder, tío, biduitzen duzu amala urte dituzula, Gutxe, ez. DBH, DB... Amalau inguru, Amairu amalau, fijo. Hau izan zen DBH bat edo bin. Eta, pues ez dakit zergatia hasi nintzen, pues azkenengo guna zenez ateratzen argazkiak irakaslekin. Buah, faltan botako zaitut, joperaz argazki bat zurekin. Eta Lolita zen gure gutxikako irakaslea. Claro, Lolita. Eta sin más, pues ez dakit nola urbildu nintzen behar. Ez que gainera, irakasle hau, hemen, ez duzu ezagutuko gehienok, baina batzuk bai, eta esen famatua jatorra izatagatik. Hori da gakoa. Es que si me dices que es en la maja, lo que sea, es, ni, pues urbildu nintzen behar egin, eta nion, naiz fan, argazki bat. Lolita, mesedez, aurkeztu be Rosario, nahi dut joan a la Voz Kids. Eta, pues bueno, pues meme egin zan, porque... Pues, eta orain gure kuadriatik argazki hau rulatzen du egunero. Orduan beti zeo zer gertatzen batzutan jartzen da sticker hau, en plan, jaja, bera. Josu Lolitarekin. A ver, ez da Lolita benetan, baina. Bueno, hostia, tío. Por si acaso. Lokurón. Por si acaso. Ez da. Eta, bueno, urrengo diapositiva, gu oso paranasaleak gara.
vale. Eta orduan parrandan gauza asko gertatu zaizkigu. Eta orduan hori burtsu ingo ditugu. Gu, yes. Bueno, hemen deiko parranda representatzaileak. Oie, gara gu. Eta gero norbaitek nahi kontau nahi badu anekdota ez ilegal bat. Gutxinez gauza ilegalak alde batera utxita. Mesedes, favores, arren, otoi. McLovin, es que me cago en Bai, es que hori naiz ni, osea, nirakan nire denei ahortik. Ez que hori da Marieta drageatzen denean. Hola, ojo, pues da superona, Hostia, mesedes, Bueno, jo, bai, es que gukitazkago anekdota asko, es que ateratzen gara parrandan egun bat, eta aldatzen ditugu 30 bizitza. Osea, jo, baina bat ez da gogoratzen dut, bueno, ni izan nintzen protagonista, eta esan didate hau kontatzeko mesedez. Ze guatea ginen Donostin, klase, osea, psikologia, guk psikologia ikasten dugu, eta psikologiako graduko ia gehieno, diskoteka berdinera. Pues bueno, izan zen gauaren hasieran, nire egon dantzan, normal, completamente normal, eta betaurreko hauek, nire aurpegitik jun egin zidan, eta, osea, pero eske volaron, eta agertu ziren hortik. Bueno, agertu zen kristal bat. Eta ni, tipo, nola bakarrik kristal bat. Eta, Julen, ondoan zegoen, hemen dago bestea. 2 kristalak nitun, baina montura ez egon inon. Orduan, ni paso nintzen gau guztia, osea, kristal bakoitza esku batean horrela, diskoteka osotik, Ordu eta erdi, hola. Horrela, barkatu ikusituzun nire betaurrekoak, hemendik egon behar dira, mesedez. Karo, nik ezagutzen duen jende guztia. Zer nire kurtsoko mundu guztia zen. Dani, mesedez, lurrera bilatu ezaketzu. Eta azkenean esan nun, osea, nago harta, hau, soluzionatuko da super azkar, esaten badio DJari, oie, mesedez, esan mundu guztiari begiratzeko lurre eta ikusten baditu betaurreko batzuk, esate jendeari, ze, karo, nik gainera, ez nekuen, osea, eskuak okupatu nahitun. Claro, 2 ordu pasa ziren zu, bueltak ematen. Claro, da ni linternari gabe. Orduan, galdetu barrenan jendeari, oie, mesedez, piztu linterna, eta jasen humillante, eta zen dio Martini, oie, ez dut ikusten, vamos, como si fuera sordomuda. Eskatu aldi diozu DJari begiratzeko, osea, esatea jendeari begiratzeko lurrea, eta Martin, bai, orentze eskatuko diot. Eta zu kontatu nahi duzu, zer eskatu zenion DJari. Ja nintzen DJeran, zegoen hor como pizkata altuan, urbiltzen naz, ez den baita, esan, ni bai, urbiltzen dut. ¡Pon no hay tregua! DJ, pon no hay tregua! ¡No hay tregua de barricada! ¡No hay tregua! Claro, baina, a todo esto nik ez nuen entzun. Ze ez nuen ez ikusten, ezin ditun irakurri azpitituluak. Orduan, vamos, o sea, como si ahí no hubiera ocurrido nada. Ta Martinen goltatzen eta esaten du. Nada, ez duela. Tani, nola ez duela. Ta noa, DJ-aren gana, egiten jo kristal batekin. Pum, bestarekin, pum. Que no veo, tío! Eta tipo, asisten barresta, en plan... Baina, oye, zer egin zu? Ezer. Ordu nila toa agobiada. Osea, eman nitun 3 ordu bueltak ematen, haciendo el ridículo klase guztian aurrean, eta esan du, pues nada, pues noa, kanpora eta geratu nintzen txerrista batean negarra egiten. Pues nada. La vida se veía muy mal en ese momento. Baina gertu ziren, eta montatu nitun, como si fueran un Lego, eta... Hemen daude. Betaurrekoak. Ojito. Historia dituen anekdota, betaurrekoak. Joder. Gero museo baterako, Marietaren museorako. Bai, si sobreviven, Sí, madre mía. Eta gero baita ere, bueno, igual agian beste anekdotaren bat izan dezakegu, baina baita ere, hasi daitezke nahi baduzu publikoaren anekdotaren bat, hori izaten. Edo denboraren gatik igual pasa. Vale, tu 15 minutu. 15 minutu, es que hori, denbora gutxeko. Norbaitek nahi du anekdota hor celebre bat, que digas tú, Dios, qué día este. Party anekdota bat. Qué día este. Norbait, bueno, que es que hemen dago guztia. Super parrandasalea dauzkagu hemen. Holan daude. Publiko guztia holan dago. Orain, sentitzen dut dut, zu, irakasle bezala praktika egiten duzunan ikasle guztiak. Pues barkatu, nire ikasleak askoz parte hartzaileagoak dira hauek baino, Golpe bajo, Bif. Hay que espabilar. Samese. No, semat urte? 12. Samesedes. Bueno, orduan hasi, Julen, hasi. Bueno, prestatu, bueno. Nez pasako egu diapositiba, no? Ah, no, es que ez dugu, mondo denborarik horrengoak egiteko. A ver, es que men gestio gutxi egin da. Zer?
Ez dakat anekdotarik Momentutxo bat. orain. Momentutxo bat, gestionatu egingo dugula, aur, gure artean da, mesedez, itzi belarriak. Muteatu zuzenekoa. Eta, bueno, pues ya está, pues nada. Bueno, perdón, urrengo galdera, por lo menos. Hori, bildurrezko edo paranormal esperientziak. Hemen norbaitek badauka zein ez dakot. Nik bakat, eta bueno, publikoari galdera bat egin nahi diot, ze, bueno, hau da debate bat izan degula azkeneko astean nire pisuan. Vale, nire pisuan badago pertsona bat sospetxosoa dena, ze janaria desagertu ginda, gauzak... El portergeist. El portergeist, un guarro. Gauza da, azkeneko astean, batean, nire pisukide batek sartu zen dutxara, eta bere dutxa, bere gela, berea da, ez da inor sartzen horra, eta bere dutxa daka. Eta batean, dutxa dena bustita zegoen, baina alfombra ere bai, dena lurredikan, dena superguarro. Hori dirudi nire pisua, Claro. Orduan, esan zuen, vale, nire ustez, ha sido el tolai este. Osea, norbait sartu da nire dutxara, baina noraino izan daiteke pertsona bat, beste baten dutxan sartzea, zeo zerrengatik, ez daka arrazoirik hori egiteko, eta ez poltergeist bat izatea. Ez que agian poltergeist bat izan da, dutxan sartu dana. Nire partez poltergeist bat izan da. Nik uste dut baiet, ez bestela, jendeak nahiago ez dutxatu beste baten dutxara jote baino. Literal. Bueno. Horlako historiak, vamos. Baina, etxean zegoen beste mutila. Bai. Eta zenion galdetu. Ez dago erlaziorik mutiko honekin. @mutila, erantzun. @mutila, bai. Eta bueno, pues ya es que demora gabe geratzen ari gara. 10 minutu eta... 10 minutu. Ba, orduan bota aurrera, beste bat. Venga, aurrengoa. Amabi, sorpresa! Sorpresa gehiago. Ui, sorpresa hau, zein da? Badakit. A ver, badakit, vale. Honetan, egon gure kuadrillan gertatu zen. Ni ez nengoen gertatu zenean, baina hemengo baten etxean gertatu zen. Etxean? Bai, baina ze etxean. Ipini mesedez de positiva. Rada. Ze gertatu zen radan. Rada bunker esperientzia. Ez ditzen egon, beraz, kontatu. Rada incident. Buah, ez dakit. Kontatu dezaket. Bueno, ni kontako dut. Ez que rada, bueno, nire herria da. Eta orduan, batean, pues, nada, ez dakit, ura, como arraro zegoen ura, egun horretan. Eta orduan, batean, ikusi hasi ginen zombiak hor kaletik. Hortik, jendea, baina erdi hori, zombia izan balio bezara, eta ebentzen genuen, buah, no, tu, liada, eta esan genuen, no, itxi bardo guztia, itxi bardo etxea, eta egin genuen el bunker, protokolo bunker, itxe geritun pertsiana guztia, katea, itxe giltzaekin, eta guztiak, geratu ginen, como desban baten, hor sartuta horrean. Vale. Eta orduan etorri zen Julenen pixukea eta dutxatu zen. Hori da. A ver, gertatu zena, hobetu ubikatzeko. No, ia zan da, joan ginen balkoira itzi genuen, kanpotik, eta hor geratu ginen. Gertatu zana. Osea, lehenik eta ben jakiteko, Martinen herriko etxea da, etxe bat, en plan, etxea. De... Antxinakoak bezala, ez da en plan flow Bilbo de... Contejao. Vale, contejao. Contejao y cimientos, vale. Eta, pues si más, zegoela... Ez dakit esan dezakedan zegoen. Ez. Vale, pues zegoen gizon bat. Vale? Ah, vale. O esan dezaket... Inicial zer punto. zegoen egiten gizon hori. J. punto. Baina esan dezaket zertan zegoen. Bai. Vale, zegoen seguruak saltzen. Gizon bat, seguruak saltzen. Klasik, seguritat diretz, ¿te han entrado a robar a casa? Ez. Orduan... ¿Estás seguro que no te van a ocupar? ¿No tienes plan de que te ocupen la casa? Seguroen saltzaia zombie apokalipsis bat egin zuen, seguro en plan... Bai, ya te lo digo yo. Gu ginen ez gente con ansiedad social, esan genuen ez dugu gizon honekin hitz egin nahi. Eta orduan erabaki genuen
etxe guztia iztea. Iruditzeko ez egola inoretxean. Orduan itxe genuen dana. Arratxaldeko zazpiretan, bale? En plan, eguzkia zegoen. Itxe genuen pertsena guztiak, ate guztiak giltzaekin, batu genuen terraza guztia. Eta, pues, geratu ginen barruan, en plan, hasta que le espantemos, ya está. Ada, bombardeo bat bezala, geratu barzala barruan hor, guztia pasa barte. Eta, pues, segondan itxita, eta ja pasatu ziren, ja ordu batzu, ja ziren gaueko 10-ak, eta zengo, bueno, pues ya, suposatzen dugu gizon hau irtan da, bueno, jo bidatu dala. Eta irten ginen, pues, gauen egiten zuenez, pues, kanpora jolastera, de Chile, no, tal. Eta, claro, segondan itxita, baina etxeko atea zabalik. Eta hugo den kanpoan, jolaste, al badminton. Eta, de repente, el crack de Lander, Kaizo Lander, hau zaudelako ikusten zuzenean, geuden danok kanpoan, eta Lander zegoen etxe barruan, eta irtetzen da kanpora, bueno, chicos, he meado, olako goza bat, eta izten du atea. Pum. Eta izten duenean atea, es que ni goratzen du como una peli en cámara lenta de... No! Total, itxizuela atea, eta geratu ginen Martinen herrian, dagoela... Cantabriatik hortik. El Quinto Pino, eta ezin genuen etxera sartu, ez da leio batetik, ez da zer, zeuderako pertsiana guztiak jeitxita, leio guztiak itxita, eta ez genuen kopiaren bat, edo giltxaren bat. Planteatu genuen, arriba tartzea, leio bat apurtzea, eta ja sartzea hortik, Momentu baten, ja me guztiz desesperauta. Hasi ginen tutorialak ikusten YouTubeen de... ¿Cómo abrir una cerradura? Eta behar genuela, jo que sé, una radiografia de estas, eta nondik aterako dugu, orduan, sartu ginen kontainer batera, eta hartu genuen mitik leches asturianas, eta moztu genuen pa simular una radiografia. No, hau da, orduan, ezin genuen esatea zabaldu, deitu genuen Martinen gurasoi, eta etorri zen gaueko 11etan edo 12etan Bilbotik, Martinen aita, zabaltzera guri ateataka elduzenean, elduzen super aserre. Bueno, ez un esen esa. Ez que hori, aserre hori de... Bizkotxo bat egin genuen, eta barruan zegoen bizkotxoa, eta nik esan nion, jo, eskerrik asko tortxatik, bizkotxo zati bat nahi duzu. Eta esan, ez. Eta joan zen etxera. Osa, esan zen, zabaldu atea, aserre, eta hartu zuen berriro kotxe eta ezer esan barik Bilbora bueltatu zen. Eta hori izan zen gure rada incident. Bai, rada incident, bai. Ai, bueno, orain zer. Janborko gara izten. Bai. Bueno, es que hau be... Bueno. Es que edo kontatu dezaket edo azten gara izten. Hau ni hobe azten bagara izten, ze bestela hor bronka boket botako. Porque justo anekdota hori da sobre Nati Peluso y aquí no callo, No, egiten de Nati Peluso. Hogei minutu zu bakarrik hitz egiten de Nati Peluso no sé qué, de diska no sé cuál, eta holan, vamos. Gratu daitezke... Ia Nati ezagutu nuen. Ia, dime. Ya está. Ia. Hori bakarrik esan dezaket. Ia. Me gosteo. Nati me gosteo. Bueno, jo Marko Garisten. Ba, bueno, itxira. Venga. No, agur. No, joder, itxu baino lehen gainedokagu beste gauzatxo bat parte hartu barko duzuena. Ah, vale, claro. Es que Martín es de entera, tú se No, pero bueno, a ver qué pasa. Era segolatzen esertas, vamos. Bueno, gure lehengo maketo laiba. Hau izan da, como good experience, ez da? O sea, uste dut atera dara ondo. Bugutxi gara, bai, hor aurrera joan gara. Uste genuen, jende gehiago parte hartuko zuela. Baina, bueno, behintzat, haien presentzia... Hor, nabaritzen da. Usu batzuen txat, Ole! Zelan bizi duzue? Hau. Ez dut motza. Ja, motza egin da. Ez que, ematen badi guzue beste ordu bat. Ez dago. Zoritxarrez. Gero kanpoan jarraitu esakegu hor, jesartzen gara banku baten, eta jendea... Jarraitzen du hau kanpoko parkean. Egin dezakegu. Kanpoko parkean, pantaiarik gabe, bueno, pantaian nire mugikorra. Eta bukatzen du guztia, bai. Vale, pues, jakiteko, eta hoi ja itxi dezakegu gure podcasta, guk beti, gure saioak bukatzean, abesti batekin bukatzen dugu. Dela euskal abesti klasiko bat, normalean bukatzen dugu a lo harto de
flow techno. Baina gaurkoan jarri gara sentimentales. Klasiko. Eta okurritu zaigu, pues, abesti normala, guztiok batera, abestea. Eta abestea ezagutzen duzu, orduan, kantao egin behar duzue 100%, no hay de otra. Ez badakizua abestia, no hay tregua, baina. ez badakizua abestia, ez dago aitzakirik, sartu garelako olmitik Javi de la Maza, en plan, Euskal Karaoke, Un grande. eta jarriko dugu karaoke oraintxe bertan pantailan, así que behintzat egin playback iruditzeko que hacéis algo, ¿vale? O sea, un mínimo de tal. Neska mutilak magisteritza. Altxatu barko gara, no gutxien eskantatzeko. Bai. Baina nik behar ditut letrak, baita. Jarri abestia, mesedez, jarri abestia. Atxoko karaoke. Yo, bad beat. Bad beat. Eguzkia urtzen du goian, gailurretako elurra, ualkara jauzten ibarrera, geldi gaitza denotarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza, urratu dezaken argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak, gorik ikus dezagun egia, argiz beterik burukoa. Eskerrik asko, gure lehenko maketo laibera etortzagatik. Musu handi bat, maketo irratia sare sozial guztietan. Eskerrik asko. Haribo.